alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Bueno, arratsaldeon amets, hemen zuzenan gaudenean, arratsaldeko 7 eta 2 direnean, zer moduz zatoz alde erantzizeko saio honetara, zuzenean? Zuzenean gatoz, eta zuzeneko, badugu guk gauza bat, hasiko gea pixkatentzio askatzeko, badugu gauza bat gustatzen zaigula adrenalina, gustatzen zaigula gauzak, zuzenekoak egitea, eta gauzak berez irrara puntorrekin, eta papatekotasunarekin, eta momentu horrek ematen digun puntuarekin egiten. Kontua da, zuzenekoek daukaten hanka sartzeko eta gauzak ez ongi ateratzeko arriskua, lehenengotikan gertatu zaigula, eta baiaia zuzenean sartu egin zuzen ere. Kasi, baina lortu dugu, eta hemen gaude, esan bezala naiz irratian, alderantzi zen, eta, dakizan bezala, ja ez ikustu ikusten hasierako espazio marabilloso horretan, espazio zabaleta handi horretan, eraki genuen gure bizitza arrazaldera batez ere estudiora etorriko ginela, eta, hemen uste duk nahiko ongi edo, oso ondo hartu baituztela ez, harrera oso nahi digutela, eta gaina badugu berezitasun bat, aurreko saien eta honetan ere bai, Maite Bidarte gurekin arituko da teknikari lanetan, hor dago, eskuak altxata eta irrifartxu, eta orduri irrifartxu esan da. Bai. Hemen dena gabiltza apur bat, lehenengo aldiaren urduritasunarekin, orduan gaurko saioko hanka sartzeak barkatu, eta ondo bindakoak bazori ondu, esango dugu. Guztia esan da, oso ongi aterako da, eta badakigu. Bai, noski baietz. Gaur berritasun batekin gatoz ere bai, naiz irratiko WhatsApparekin, WhatsAppa erabilitzak zuen, naiz kilon mezuak bidaltzeko, bai ahots mezuak eta baitare idatzizko mezuak eta guk, lantzia hemen edo tartean joango gara hemen antenan botatzen. Horretarako telefonazuk badukazu, ametxu zuak izuzen den? Saiatzen behitzen nahi naiz. Vale, esaizu da, 664, barkatu ez, borro, hasiko gara berriro. 644, 6 betzi lau. Bale, esan berriro, mesez amets? 644. Ez zaitzen zuten? 644. 6 betzi lau. Oso ongi. Esan bezala, zuek ere aukera daukazue tarotaren mundu honetan gurekin batera aritzeko, eta gaurko kartaren bueltan badituzen kezak, zalantzak edo nahi duzen kontuak gurekin kontatzeko. Noiz hemen Maiteri esatu digu, mezuak egon ezkero, ze, karo, inorrez dugu esatu egingo genunikan, hortaz, agian berritasuna egon da, igual jendez animatuko, baina, animatuko nahi zaituztegu bidaltzera, eta hori esan dagoa, mezuak pilatuz gero, noizian behin, Maitek mezuek pilatu eta antenara ekarriko ditu. Ikusiko dugu. Bai, guztiak esan da, eta berretasun guztiak esan da, arratsatleko 7 eta 5 direnean, gaur esan diot ametsi esango dela ordua askotan. Nik esan diot, 3. aldiz esaten duenien esango dio dela entzulek, ulertu dutela, benetako zuzenekoa dela. Hori, behin intro ultra atropellatu hau eginda, amets, guain serio, zemuz azkeneko bi asteak. Bueno, mugituak ez dakit enperadorearen kartarekin, beste zenbaki batzuk okurritzen zaizkit, iritsiko gara, 8 eta 6 eta 10 eta beste hainbatera, ez dakit enperadorearen karta pasaduan azkeneko astetan, bino gauza asko mugitu zaizkit, edo, asko erabiltzen dut metafora, plaken azpiko hau behin esan zian, berdin da, ez? Nabaitzen zunean lurra azpitik mugitzen den, en plan, plakak mugituko bazien bezala azpitikan, pues, pixkat sensazioari. Giztu nahi dian muitzen plakak pila bat Islandian. Egon diazkenengo azkena. Oazen Islandiara. Gure erruz izan da. Izan ziteken. Bale, orduan nola zabiltza, gauzak mugitzen azpitikan eta pixat mugitu? Bai. Pixa bai. Lehenkoan prestatzen saio hau, esan genuen igual gure drama guzti kontatuko genitula, baina gen hau zela kartarik egokiena, hortaz, ontan ez dituzue jasoko bentsat, oraintxe bertan bizitun drama guztiak. Ni nabil lamentsi nahiko
ansiedade desenterekin, esan da, urduritasun askorekin, eta bai, hola, baina nahi esan da, bueno, badaukat, horeka puntu bat, baina azken honetan neko muitu hausten dut, karta honek ere bai lagunduko didala nolaiteko egitura bat ematen nire alde hartera eta nire gora bera emozionalari. Ze baitare, hortaz dijo gaurko saioa, egituraz eta egitura ezaz, eta horrek sortzen duen ondo ezaz, edo inkluso batzuan ze beharrezkoa den, hain justu egiturarik ez izatea, edo ez dakigu. Edo ez. Baina igual sartu horretik, ondo baritzuzue eta maite prest baldin badago hasierako abestiarekin sartu eta gure betiko testotxoakin. Venga, vale, ema jezua. Jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itxasaldeko ekaitza desegindako amets zer geratzen da orain zer geratzen da jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itxasaldeko ekaitza desegindako amets zer geratzen da orain Josiriko zelaiak, tulipa gorriak, zuriak, moreak, denak txukun, hilaran, batak bestearen atzetik, haizearen zain, dantza harmoniatsu baterako prest. Erlantzen gelaskek duten egitura geometriko ia matematikoa, sailkatua, antolatua, erleen zarata urrun batzuen atzean dagoen disiplina eta lana. Egiturak itogarriak, ertsagarriak, pisutsuak izan daitezke, baina sailkapen bat egin behar dugu, nahi dugun hori lortu alizateko eta bestea alboratzeko. Arauak helburua lortzeko, antolaketa aurrean duguna ongi ulertzeko, betegeharrak eta ardurak elkarbizitza bizigarria izan dadin. Bizigintezke egiturarik gabeko ekosistema batean, sortu ditzakegu bortitzak eta zapaltzaileak ez diren egiturak, enperadoraren eserlekua ez da erosoa. Hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itxasaldeko ekaitza desegindako amets zer geratzen da orain zer geratzen da Bueno, amets, eman digu sarrera txiki bat gaurko kartare orduan. Gaurko karta da enperadorearen karta. Hemen atzan dukazuen irudi hau irudinetan, lehenengoa berre laugarrena da. Bai, bakizue hor 0garrenarekin hasi ginela, eroarekin. Eta hau litzake hemen goran dukazuen laugarren hau. Bai, hau enperadorea. Zehazki, lau. Hau. Senyore bat, bizartzuri bat, eta guztizko gizon bat. Bai, lau zenbakia, ja, uste dut nik honekin bokatuko nukela numerologia esplikatzen behintzat arkano nagusitan, baina hirua esan genuen bezala zela egitura primigenioa eta hortik dena ateratzen dela, laua da estruktura, ez da, laukia, bai, karratua izatea eta esan nahi hori dauka, ez, eta lehenengo deskribatuko dugu grafikoki. Bai, noski baietz. Bai, ikusten ez duzuen entzatere bai, hemen ageri da gizon heldu edo gizon zahar bat, eserita arrizkoa, edo zarrizkoa dirudin ze batean, eserleku batean. Bai. Figatzu bali mazatea, eserleku arrisa da, eta baitare bere oinarri arrisa da, eta dauzka lau ahari buru. Bai, hau esaten da karta lotzen dela Ariesekin astrologian. Karta lotzen da astrologiko Ariesekin hori da. Eta dauka bakulo bat eskutan, eta atzean dauka izugarrezko guatzen bali mazate aurreko kartan, enperatrizaren kartan agertzen zen emperatriza eserita aldez, albo batez, eta belasoro batean, atzean, zituen hainbat fruta, eta baitare basoak eta barez. Hau da justu kontrakoa, hau da zuzentasuna, eta gau frentez guri begira, eta horren atzean ez dago ezerrez. Dago mendi batzuk, baina mendiabik daude hutsak, ez dute ez harririk, hori da. Hemen azpian ikusten da agian ur pixka bat, ez, hemen identifikatu etekena ur bezala, baina, kasi ez, desertuko ur hori bezala, ez dago ezer. Kartaren atzean dago gizon hau, bakularekin, eta beste eskuan badu frutat, ez da izango ba. Ezakit, urrengo saiorako bituko du. Ero ez du edatuko, gauza dago eskuan. Boterea simbolizatzen du, edo behintzat egitura, edo ez, egitura baten jabe edo egitura baten lider izatearen jarrera hori dauka, gizon honek.
kontraposizioan sartuta emperatrizan energiarekin, emperatriza esaten genuen zela, ez? Natura bezala datorren zerbait, bere denborak dituen zerbait, sortuko dena bai ala bai, negua eta gero beti udaberria etorriko da, eta honekin ernaltzea eta sorkuntza eta bizitza etorriko da, eta emperadoreak daukan ezaugarria justo kontrakoa da. Emperadorea da egitura, emperadorea da disiplina, emperadorea da jarri, alarma, altxatu, egin eskema, ordenatu zure bizitza, ardurak hartu, eta zuk zure partetik ez baduzu jartzen, ez da aurrera aterako. Eta horrekin kontraposizioan pixkat egin da aurrekoan ikusi genuen nola emperatrizaren karta, ez? Ikusten zen natura basati bat, eta emperadorearena metafora bezala lorategi bat izango litzateke. Hau. Bai, baina ez, osea, bai, ados, bai, lorategia litzake, orden bat dagoelako, baina hori da, nire ustez, bien arteko lotura. Osea, nire ustez, nire ustez, energia honek baduka askoz bizi, osea, bizitikan gutxiago eta baduka bizi hori egituratzetik bastante gehiago, bakizu. Vale, baina lorategia... Bien arteko lotura esan nahi torrotikan. Lorategia lortu alizateko azken finean guk erabaki nahi dugu ze landare nahi ditugun eta beste batzuk alde batera utzi behar ditugu eta landare horiek zehatu alizateko, hazi alizateko, baldintza batzuk bete behar dira, hazi batzuk hartu behar ditugu, landatu behar ditugu, zaindu behar dugu berdintzait, nahi baldin baditugu orkideak erdi itzaletan egotea, urandoan izatea, eta hori emperadorearen energia izango litzateke. Ba, bixiz nago kontra esanean, Osea, nago esaten, bai, ez, ados norzurekin, moski baiet. Bai, bale, ados, oso ondo, ze gehiago. Bale, nik esango nuke, eta aurkezpenian pixkat esan dugu, emperadorearen eserlekua ez dela batere erosoa. Hor ikusten dugu, eta egoitzek pixkat aipatu du, emperatriza toki oso lasaian eta gustora dagoen toki batian dagola, natura eta gogoratzen baldin bazarete eserlekuaren aipamena egin genuen, eserleku hori komodoa zela, ez? Sofa bat da, kojinekin, eta honek kontraposizioan daukana da eserleku gogor bat. Eta ez da, erosotasunetik bizi den zerbait, naturalki datorren zerbait da, arduratik bizi den zerbait eta egin behar den zerbait. Eta batzutan, erresa izan dira zaitekena, edo momentuan ez datorkiguna intuitiboki, gure burua behartu behar duguna muturrean jartzen baldin magara, norabait izateko, ez? Eta orduan, energia kreatibo horri, nolabait esateko, mugak jartzen dizkio, bideak jartzen dizkio, izan dizakeen alderdi positibo eta sortzailearekin, eta daukan arrisku ertzatzaile eta zapaltzailearekin ere bai. Eta inkluso horren zapaltzaile eta ertzatzaile zeinak albegitu dezake derrepende sortzailetasuna bere hortan mugatzea guztiz eta derrepende ezin sortu alizatea. Gogoratu horrekoan jarritzen adibideaz Sila Perezkuz eta Maria Pela, eta Sila Perezkuz batez ere dago zean, emperatrizean eta gaina funtzionatzen deus ondo, emperatrizaren eredu ez hartzen du, baina obviamente ezingo litzake garatu emperadorearen energiari gabe, badauka agian ez dio horremesteko arreta horri jarri, baina badauka, porque esan dakoa Silvia Pérez Cruz, bada konservatorioko persona bat, izugarri ondo kontrolatzen duna ahotsa eta instrumentuak, orduan ez dioan besteko arretari jartzen, eta igual duendeari edo ez, sortzailetasune de repente ematen dio lekua, baina gero egiten horatzen dago. Baina, en cambio, Maria Pelak bai ematen dira leku horret, esan dut, bai, oso ondo izan zetezke sortzaile, baina egiturari gabe zailki izango zinak sortzaile ez. Orduan, hori, emperadorearen beharrat. Igual horrekin baten gaitu, aurrerago izango dugun eztabaida batera dela posible da, eta hoitzen genuen gainean dela bizai ere bai ez, posible da botere edo ez, elementu ertxatzaileri gabeko edo ez, bidea nola daite markatuko dizun zerbaiti gabeko bizitza, gizarte, gizatalde proiekturik posible da guzti hori ez, pixat zalantzagarri esango nuke horko kartatik, ez? Claro. Agian atzoko ez, ondela biesteu kartan egon izan magina, esango nuke, izatik ez, sentitu ezagun bidea, ez? Eta hor esango dugu, ez, etorri gaina gorko mola, jantzita, como ez, bi señorre zea, leñadore, gaude pixate baserriko energiarekin. Aizkora, zorroztu. Hor gaude orduan, gaur esango dugu ez ezin dela, beti behar dela sortzailetasuna bideratu alizateko ere bai, beti behar dela bidea markatuko dizun zerbait. Zuk hautatua edo kanpotikan ezarria edo ez, bidea izan daiteke ikasketa zea bat, edo esperientzia batzuk, edo esperientziak hori da, edo ez, nolabait referente bat izatea, jakiteko zuk nola bideratu ezakizun egin ezun hori ez, baina azkenean, emperadorea dozu lagun. Bai,
Hor kontua da, niretzako ere bai, nun da hon muga, ez? Askotan araua ulertzen dugula zerbait oso artifiziala bezala, eta naturak berak arauak sortzen ditula, ez? Eta adibidez dela jarri ditzakegu berdin zait, erleak, txingurriak, beste hainbat egitura oso beharrezko dutenak. Eta orduan hoiek daukatena da, ez? Askotan teknologia hitz egiten dugunean bezala, edo natura eta kulturaren arteko aldea. Kultura edo teknologia da txoriek kabi bat egitea, nun jartzen dugu muga. Eta azkenean, galdera sortzen dena, ez? Enperatrizak berez kortan hiru horretatik beste guztia sortzen da, egia da enperatriza bai ala bai sortuko dela. Baina nik esango nuke, enperadorarena gaur behintzat, ez? Gaur enperadoraren energiarekin, enperadorea ere sortuko dela. Enperatriza egon eta gero, ez bada enperatrizaren energia usteltzera eraman nahi, edo ez? Ez bada Hain zuzen. Desagertzerako bide horretan behin eta berriro galdu nahi eta bere potentzialidadea galdu nahi, uste dut enperadoreak ere bere momentuan kuku bat egingo duela, ez, eszenan. Egin behar duela, ere, deituko diogu, ez, enperadoreari. Holi. Bai, nik gauza bat esan eta aztu nintzegula eta hasieran esan inuna eta pasatzait guziz. Gogoratu, tarota dela, 21 kartak gehi eroa, dela eroaren bidaia. Orduan, beste ben esplikatuko dizugu ondo, porque interesatzen zait esplikatzea, hemen ikusitu zuen 21 karten multzukak eta hontan, zazpinak esplikatzea zer den zer, ez? Pues lehenko hilara zeri daukion, tal, hori beste ben esplikatuko dut, baina esatea eroa dabiela bidaiatzen gurekin batea kartetan zehar, eta lehenengo kartan, aztian, ezagutuzun energia maskulino bat, ezagutuzun bigarren energia femeninoa, baina hemen ezagutzitu gorputzak, gorputzen dira energia dira, eta horrekon ezagutuzun, batzuk zaute dela bere ama, eta hau dela bere aita. Bai, hau da, ez eguna eta gogoratu beti gabiltzela como saiatzen ies egiten genero espektatibetatikan, genero aginduetatikan, baina da gehiago arketipikoki edo gehiago como idealki den zerbait. Gogoratu energia guztiak ditugula persona guztiok, eta ez dagozkiola energia zehatz hauek gorputzei. Baina bai, agian simbolizatzen dula gehiago bere bizitzan parte bat edo beste. Bai, eta pixkat, igual adibidea jartzegatikan, nik esango nukena da, badagola eroak ezagutzen dunean enperatriza ezagutzen duna da, zaintza ezagutzen duna da, babesa ezagutzen duna da, bai, amatasunaren energia modu zabalen ulertuta. Edo amatasunarekin arketipikoki ulertzen dena. Eta enperadorearena da arauak ezagutzen ditunean, mugak ezagutzen ditunean, eta bar, ulertuta hauek. Maitasun gogorra bat ezagutzen dena ere, bai. Tough love. Bai. Eta hor topatzen gara, nola baita esateko. Bai. Nik ekarrizu gaur beste sorpresa bat erakutsi nahi zudana zuri. Zeizangotea. Da super sorpresa bat, ez dakizu ezer, ez dizu kontatu ezerrez, eta maiteri ere ez. Ez dago mai gainean? Ez dago mai gainean, ez nik esku hartzen daukat izkutuan. Ez da dakizu, baina hasinean tarotarekin kontuarekin, jendak esan zuen, dago euskal tarot bat, aspaldikoa dena, eta lortzen dugun, aber lortu dezakegun eta lortu dugu. Izarrako lagun batzuk ekarri digute, esatea dela 1992 urtekoa, hemen eskuartan daukate tapatxoa, bideoan zaudenak ikusiko dezue, eta besteok ez, erakutsiko dizugu bestela sare sozial digitaletatik, gero egoko da Instagramera. Bai. Gure Instagrama da alde erantziz. Abildua alde azpimarra erantziz. Beiko marra ez azpimarra. Ez? Edo osoan, jarraian. Alderantziz jarraian. Bueno, jarraituko dugu hain esan zuet. Eta hemen, gustatzen zait edo ikusitut, egia karta guztietan, batez ere zentratzen dira irudiak arkano nagusietan. Gero arkano txikietan da, zortziko ezpata, zortziko bastoia edo ez, urreak hartzen dut, ez da gehiago dira, euskal baraja bezalakoak, furnireko euskal baraja klasikokoa bezala. Baina, arkanoetan agertzen diren personaiak dia, euskal mitologiako personaiak, orduan topatu ezakegun Mari, Martin Txiki, Itzularria, Izarrak eguzki jargi hori nahiko universaldianak, Etxeko Andre, Gentilla, eta bar. Orduan da, politia ikusten nola, hemen egontzen saiakera bat tarota euskalduntzeko edo, gero egia da, zuk hau kontatu zenean amets, zeren kontatu ezagun hau zen sekretua zuka bazenekin kartauena. Ez denekin, Ez dugu esan zenean, tarota hau sortu zen personak bazuela simbolismo propio bat, eta jendeak ezakila zertzen simbolismo hori, orduan igual topatu ezakegula enarak, eta enarak ben baino gehiagotan, eta ezakigula zer esan duten enara horiek. Nik tarot barajau oso famatua da, eta oso famatua da batez ere, uste dut, ezakit bi persona nasten hain naizen persona berdinean. Erakutsi du kamaran bitartean, Edo, bai den, eta uste dut bai dela. Baina, bazeon, Donostin,
persona bat oso esoterikoa zena, eta nahiko famazuna. Eta tarota egin duen persona uste dela persona berdina. Maritxu Guler deitzen da. Eta omentzen oso persona berezia, ez eukan, kriston intuizioa, asmatzen zituen gauza pila bat eta bino, erabiltzen zituen kartak, erabiltzen zituen gauza desberdinak, bino, behaldi berian oso terrenala zen, eta esaten zuen gauza betan etzula bat ere, etzula sinisten naturatik, ez, sobrenaturala zen ezertan. Eta berak, bere interpretazioa zen, berak bazuela beste intuizioa ez dakit bino, imaginatu ez, usaitzeko gaitasun oso zorrotza bezala, bazeudela gizakiak bere zituen gaitasun batzuk, eta berak hoiek esnatuago zitula, eta kartek ezakizer balio ziotela gauza horiek aktibatzeko nolabait esateko. Ez zuen ikusten inungo magiarik handik harago, ez? Osea, magia daukana daukat, ez daukanak ez daukat, apunto, ez? Zan pixetola? Bai, nik Baraja honen inguruan entzun nun Mexikoko tipa bat hitz egiten. Osea, nahiko ezaguna, nahiko zaila da lortzeko gainea. Osea, igual hau saltzen baldin badugu... Fuentzatu hori igual. Barkatu jo. Bosten euro. Nahiko kotizatua dago. Kontua da, uste du baietz. Eta kontua da, hola, jende pila bat, honetan, lanian eta bueltak ematen zer den gauza dakoitzak simbolikoki esan nahi duena. Eta daude kriston debateak, en plan de, zenarek esan nahi dute... Nundo, es que nien ez enteratzen dut. Daude. Foro sekretuak eta hola. Claro, Deep Web. Deep Web Wicca. Ez da zengo foro kotxesan. A ver, no chiquis, que no habla sobre esto. Ez ezakit. Ja, Ciberwickas. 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 Igual da euskal Ciberwicken talde bat. Hor bali mazabaten mesaz inkuku bat. Horia. Eta guri ere utzi sartzen. Oida, biali WhatsApp bat. Lehenu esan du telefonoa esango ez dut berriro. 644-6292 lau telefonora. Biali WhatsApp bat. Eta garzet ez da mesez Cyberwicka Wick guztiak mesez. Work. Bueno, jarraituko dugu aurrera, jarraituko dugu kantatxo bat. Igual enperadoren energiarekin ez duzuna lotuko oso errex, baina esplikatuko dugu zergatik. Zergatik, maia noaite. Diva. Esaten duena da estribilloan, Diva is the female version of the hustler. Hau da, diva da gaztainak sutatik ateatzen ditun emakumezkoaren bertsioa. Hau da, hustler edo ingelesez izango litzateke lana egiten duen artista edo, ez? Gauzak oso argi dakizkidanak, helburu oso argi badaukanak eta horretarako kaina sartzen duena. Eta Beyoncék hemen egiten duena da dibak beti konotazio negatibo bat izan duen hitz bat izan dela, es una diva, es un no sé qué. Beyoncék hartzen dut esan du barkatu. Diva da emakumezko bertsio eta zergatik ez, emakume hori ateratzen dizkiguzute horrelako kritikak. Sartuko gara aurrerago. Divaren kontuan. Ze bestela saltatuko dugu ere, gure bizitzan zesan nahi dauka, enperadoreak. Zer esan nahi dauka zure bizitzan enperadoreak amets? Kontai azu mesedez. Nik dakat pixkat harreman ambivalente enperadorearekin, eta iritsi naiz, hobeto ulertzea enperadorearen energia, bitu, hau izan zen, lehenengo aldiz kartak botazizkiatenean. Nik jende askori bota dizkiat kartak, eta nei bota dizkiate gerora, ezakitain batet, ez du bota izan dizkiazu kartak, nei? Nik zuri bai. Amnesia. Behartzen zenean botatzera, sinisteko pixen eruran. Vale. Bino hau izan zen lehenengo aldia, ni esan nintzen karta botatzen, hasi nintzen, hau guai da bezak eta bernun pixkat zer sentitzen dut nik nahi kartak beste norbaitek botatzen baldin baizkit, zenik nire buruari, beste rollo bat dago. Eta, Euge izeneko tarotista batek botazizien kartak. Esango du Eugen Guran dela bisa gure referente. Bai, da gure referentea, Eugek esaten baldin badu karta honek, ez du esan nahi hau, ez du esan nahi. Bai, eta era parte Euge egiten duna da, irudimental guaia sortzeitu ulertzeu karta bera, ez? Nik atzo justo esan kotxean entzun la pixate enperadorean inguruko energia daukan, zer energia daukan dago Eugen entzun da, entzutezu hain. Eta bera esan entzun dela, enperadorea dela, edo goldea erabiltzen ari den nekazari bat, edo itxasontzi bat eramaten ari den patroi bat. Azkenean daukazu proiektu bat zure eskutan, eta beharrezu hori kanpoan, itxasontzikan kanpo gertatzen ari den guzti horri aurre ingo dion gidari bat egotea, ez da hori da enperadorearen energia, edo goldearen kasuan konturatu baita ere emperatriz aldima da lurra, goldeak egiten dura lurra iriki eta lurra aldatu, ez? Eta apur bat hori lurra manejatzen duen, ez? Edo, ez? Energia hori manejatzen duen eta herramienta hori dituen energia hori, ez? Orduan, Eugetikan baita ere ustete irudioz oso potente gartzen hartu izakegula. YouTubeen dago. Bai. Ez? Guazen demokratizatzera. Gaur egun ez ditu karta botatzen jenderi, ez dizkio karta botatzen erabakizun. Ez ditu rebioak. Eta formazioa gustatzen zitzaiola, eta jendeakin erakustea tarota, eta ez ditu
bai, karta botatzen. Nei karta botazizkian, nintzean tirada bat, matrizodiak alizena dula. Egun batean hitz egin behar Ni dugu, benitzen dian, maravilloso da. nei hau gaina jendea galdetu dit, nola, klaro, ze, etzaile, kostatzen zaio ulertzea, nola erabiltza ditugu kartak. Egun batean hitz egin behar dugu nola dien tiradak, nola egin daitezken. Bai. Baina, bueno, nintzean tirada bat, tiradak izan daitezke motaskotakoak. Bai, izan daitezke karta batekoak edo baraja guztia erabili daiteke ere bai. Claro. Eta orduan, 78 karta badin baditugu, hemen 36 karta daude mai gainean, bai? Erdia, kasi. Eta orduan, bueno, matrizodiak ala da, ba, posizio bakoitza daude 12 posizio, eta posizio bakoitzan 3 karta, eta posizio bakoitzak esaten dizu zure egungo egoeraren edo zure, bai, ez, argazki bat, gauza desberdinen inguruan, identitatearen inguruan, zure segurtasunaren inguruan, Osasunan inguruan, lagunan inguruan, familia. hoi da. Eta hor azaldu ziren lehenengo posizioan eta bigarren posizioan, lehenengo karta emperatriza identitatearen inguruan, inbertitua, al revés, Ai, ama. alde erantziz, Alde erantziz. erantzin induen, eta bigarren posizioan emperadorea inbertitua. Eta hor oso elkarrizketa politia izan genuen, nola nik nire identidadean, edo ez, nik nire adierazpenean, baneukan guztiz ez, kudeatzen ez nekin, edo guztiz askeetzen, hau ere duela 2 urte izan zen, Neut esan, igual ja aske dago. Energia bat, ez, emperatrizaren energia, baina baneukan ere nire sustraia, baina bueno, segurtasunaren ez, posizioan emperadorearen energia oso maskulino bat eta oso egitekoa emperadore bat inbertitua, ere bai. Eta orduan horregon ginen hitz egiten nola emperatrizaren energia besarkatu alizateko eta bertan gustora egoteko ere emperadorearekin pakeak egin behar nituen. Hain zuzen. Eta orain hitz egin dugun honekin guztiakin argi dago eta igual batzuk egin dituzue ja horlako paralelismoak emperadorea simbolikoki lotu dezakegu asko patriarkatuarekin. Bai, hain zuzen. Eta patriarkatuaren, bai ez, zapalkuntza edo pixua edo violentzia jasan izan dugunok, segun ze garaitan, segun ze modutan, batzutan, nire kasuan adibidez, bai ez, mutil ez normatibo bat izan da, eskola garaian oso agerikoa zen zerbait gainea, eta periferian kokatzen ninduten sujetu bezala, oso violento intentsitzaidan maskulinitatearekin lotzen dituen ezaugarriak edo portaerak edo nere buruan onartzea edo gustora sentitzea erabili nitzakela eta nere alde zeuden elementuak ziela. Orduan, Eugekin izan nun elkarrezketa izan zen, ez? Eske, emperadorea ez da patriarkatua. Kontuz honekin, kontuz patriarkatua bakarrik ez emperadorea daukan izaera poliedriko honetan edo anitz honetan bakarrik sartzea patriarkatuaren kaja itxi eta zapaltzaile horretan. Vale. Orduan nola ulertu beharko nuke patriarkatu hortikan, osea, emperadorea hortikan kanpo. Hau da, ez da elementu patriarkal bat, baizik eta da elementu bat gehiago gorpuzten dula maskulinotasunarekin lotzen dien hainbat elementu, ez? Nik esango nuke, bueno, ezakit, hau hausnartu dezake guantxe hartan bien artean, zer ez dut nik erantzun definitiborik. Niretzako emperadoreak bai nolabait esateko izan dezakela ez, patriarkatua sortzen duen lehen urratsa. Baina ez da bere hortan hori. Kale, igual baitaren patriarkatu izan daiteke emperadore inbertitu bat. Noski. Eta jazta, eski hor dago patriarkatu, eski igual baitare da elementu batzuen gehiagizko edo neurrigabeko garapen bat. Bai. Ez, kontuan izan gabe beste karta guztiago da. Patriarkatu alitzake, tarotosoa bera jarri izan balu bezala. Hau da, boterosoan ere da. Konplizitasun guztia ezabatuz, ez? Bale, hori da gure iritziak, ez dakit maite mezurik helduen edo ez? Edo baitugun nahin bat mezu, edo horrenik anez bali dago ez da gertatzen, Ba, begira, jaso dugu mezu bat. Irakurriko dizuet? Bai, noski, bota. Eta mezuak dio, zuen ustez, Euskal Start Sisteman, nor da emperadore? Nor da emperadore? Pasa palabra. Ez que igual lotuta diben asuntuarekin, eta igual lotuko dugu euskal folklorika izatarekin, haien hemen izan daiteke bertso munduko emakumeren bat izan daiteke. Bale, nik, ze... Bai, nahiz du, bota, zein ustezu? Lujambio esango nuke. Lujambio? Diba, barkatu emperadore. Nik ez dakit emperadore, Lujambien beste. Bai. Ez dakit iritsi delako eta konkistatu delako eta ja, en plan... behaien jokuan, behaien arauekin esan dulako mastikatu, txar, ala. Plas.
Eta kaskarla, esizio laxindu. Etorria, eta gaina etorria geratzeko ez da zenbate Euskal Herriko txapelketan nagusi gehiagotan aurkeztu duen, pero badirudi, bera bitartean, bera izango dela enperadore. Bai. Así que, emperadore esan dezagun bera dela, eta gaina interesante, emperadore bezala. Gombidatuko dugu jendea, galdera gehiago jaltzea. Horlako izan ez gero, eta guri berrete batean jarrizkeo, pues perfecto. Vale, eta Egoitzuk, zertan ikusten zuen enperadore energia zure bizitzan? Nik ez dut ikusten horren elementu vital batean, bai ikusten da diez, nik uste dena pasaitzen ditugula fase atzu zeitan, derrepenten zabe oso igual ez da gizula oso ondo noruntz jo edo ez, eta derrepente aztentzak gehiago bizitzen egunerokotasuna eta bar. Eta derrepente, mugatzen ez nera bezar, ja gazte nintzela, momentu eskodan como galdua sentitu eta konturatu behar nula egitura bat aurra tiratzeko. Eta hori zen batez ere, hor bai hartzen behar nuna egiturak eta bat zela rutina adibidez, eta hori bada baitare energia, enperadorearen energia dela ordutei bat jarri eta erabaki zer gauzak ingo izuten ondo, como analisi bat garatu, topatu zuri honi ingo izuten gauza guztiak eta baitare garatzeko plan bat garatu eta guztiak ez. Orduan gehiago hor ikusi izan dut nire enperadorea, gero B maina gehiagotan itzulitzan naizela ontara eta B maina gehiagotan aplikatu behar izatela baitare energia honek eskaintzen dutun tresnak ez. Hori esan dakoa egitura bat emaz zure bizitzari eta heldulekoak sortu zeren askotan baitare sartzen zenean beste edo emozio tirania konstante horretan, batez daude oso sentikor eta oso bizirik, aldi benean oso galdua eta guztiz kontrolik gabez. Eta oso ondo dago deskontrola, baina deskontrola guai dago beti ere alboan baldin baituzu bide hori markatu dituzen muga batzuk eta hori ematen dizu baitare energia, enperadorearen energiak hortaz hor, topatu izan dut, asko, eraman gabe, oso pertsonalita. Alere, energia honen inguruan eta pixat ikusiz demorak aurrera egiten dula, horren txertan zuzenean sortziak hogei gutxi emateko irupuntu falta ditugunean. Zuzenean gaude. Ez da izango. Bai, ala da. Orain gehiago, pentsatu honen interesanta litzakela, gaurko saiora enperadorea zitza egiteko ekartzea beste batzuk diela dibak. Ama adiba. Orduan, dibek duten energia, uste dugu enperadorearen energia dela. Eta nola ere, genero adierazpenak ez duen zertan maskulinoa izan behar, enperadorearen energia izateko, hain zuzen ere. Hori da, eta justu horren adibidea dia, horren ekateko dizkizegun, 3 edo 4 dibak ez? Bai, ikusiko dugu, igual, bat imarkendu berko dugu. Ira, Maion. Nik igual, abestuko dut, alo Adel, nik came from Sri Lanka. Yeah, I'm in the Tonka, color of Willy Wonka. You could be the king, but watch the queen conquer. First things first, I'll eat your brains. Then I'ma start rocking gold teeth and fangs. Cause that's what a motherfucking monster do. Hairdresser from Milan, that's the monster do. Monster just at the heels, that's the monster shoe. Young Money is the Rasta and the monster crew. And I'm all up in the bank with the funny face. And if I'm fake, I ain't noticed cause my money ain't. Let me get this straight, wait, I'm the rookie, but my features and my shows 10 times your pay. 50K for a verse, no album out. Yeah, my money's so tall that my Barbie's gotta climb it. Hotter than the Middle East and climate. Violet, funny my Tehran, dusty wine it. Nicki on them titties when I signed it. All these niggas so one-track minded. But really, I don't give a F-U-C-K. Forget Barbie, fuck Nicki cause she's fake. She's on a diet but my pocket's eating cheesecake. And I say, child of Chucky's child's play. Just kill another career, it's a mild day. Besides, yeah, they can't stand besides me. I think me, you, and M should midnight Friday. Pink wig, thick ass, give him whiplash. I think big, get cash, make him blink fast. Now look at what you just saw, this is what you live for. I'm a motherfucking monster. Bueno, entzun dezuenez, hau da Ametxe Jordan Arrieta Monsterverse abesten. Etzen Nicki Minaj, baizik eta Ametxe Jordan Arrieta. Adel, ni izan naiz Adel, Nicki kantatzen.
izan zea hori. Carpool karaoke. Hori, ekarizugu, abestia bain zuzen esan dizugun gaiari sarrera emateko, ez? Ze gertatzen da eta ze energia dago diben atzean. Eta ekarizugu hain bat, dia lau zehazki. Nik lehenengo kontatu ezaket, Hiru zehazki. nik iren historia pixka. Nicki Minaj, gaur egun mundu guztiak ezagutzen du, oso famatua izan da, baina Nicki Minaj hasi zen Lil Wayne izeneko rapero batekin estatu batuarra, han ezagunagoa dela. Eta sortuzun Lil Wayne zekan asmoa, jende gaztea topatzeko rapean ona zena, eta pixkat bere babesa emateko izan zezaten aukera, ez? Nicki kaletik dator, ezak izer, eta orduan beak identifikatu zitunak, hartu zitun. Eta hauetako batean saiatzen sartzen, zeon Kanye West dagoela toki guztitan, eta intzun kanta bat momentu horretan topean zeuden raperoekin dela. Jay-Z, Rick Ross, bere buruare bai, eta ezakit baten bat saltatzen nahi naiz uste dut, bino hor zeuden, eta Nicki sartu zuten, hor bazeon produktore baten baina kriston talentoa dauka, utzi sartzen ezakit zer, eta Kanyeek, pero hemen ez, gaude rapera hundia, guaiak ezakit zen bat, eta baietz, diozu egiten zea bat, barra batzuk, eta bializioten demoa, eta Kanyeek entzun zunean esan zuen, ez tipa hau da sartuko. Eta zeba, tipa hau da sartuko, porque hai gaitu zen a la altura del puto betún. Claro. Eta etzun sartun, eta berak gerorago onartu du, nik enuen sartu nahi, eta produktore honek insistituzulako lortuzun sartzea. Eta gero neurtu da, Shazamek eta gaina izan zen gara honetan hasi zenian eta hola, Shazamek eta neurtzen dute, estadistikak iten dituzte, zeintzu dien kanten zati, katxi atetzen zaitu hain. Pegatuenak, en plan, zergatik zuk jartzen zu momentuan edo ez, da, se supone, kanta hau esaten zula, entzun nahi dut ez, jakin nahi dut eta jartzen zu. Eta ikusten zunean grafikoa da piko oso evidente bat Nikiren estrofan mundu guztia jartzen zula kanta zeintzen. Orduan, da beste adibide bat, ala Lujanbio, intzulen plan de, ingo zaitu zer mastikatu, I'm a motherfucking monster. Gaina bersuan, momentu batian esaten du, erregea izan zintezke, baina ikusi nola erreginak konkistatu duen jokua. Eta errainua, ez? Hemen, imaginatzen zuen, Maialen Lujanbioetan ekin Minajin arteko nasketa bat. Retxo final nagusian 2006. Eta Inés Osinaga beatbox egiten atzetik. Lo veo, eta de hecho proposatuko diegu irurei, ez? Nikiri, Maialeni eta Inesi. Nikikin atzean itzen, ja. Pues, txiki, esaiezu, favorez, esaiezu. Vale, maravilloso. Vale, intro eta gero, ekarrizuzugu hiru adibide zehatz, diela, leheneko eta behin, hemenatzen daukazun naia, ondela ratiko bat, dela La Mala. Mala Rodríguez, 33 abesti maravilloso dauka, metxek naizun abestu edo honek, imenaxen abestia, edo bestela zuzenean Mala Rodríguezen 33, baina abestuko zurren urtean, ikutu zunean 33 urte, diela 8aren 26an zuen. Eta igual, jendeak baitare jakin dezan eta gure, Instagram kontura dela alde behiko marra erantziz, bialitzan bideoak, abesten 33 eta ametxe historiontz. Bai. Hola, xe. Egoitzek ezur bat esan du. Nik nahi nula abestu bata edo bestanik biek nahi nituna abestu eta egoitzek esan dit Frena Morena. Frena Morena, ze hau ez da karaoke bat, bihurtzen ari da karaoke batean. Baina, bueno, gaur bakarrik, gaur da, en plan, serietan iten tenían bezala episodio bat, el musical. Ahora el musical. Gero especial Navidad, eta guzti ringo dugu, bai. Terrible. Niretzako Mala Rodríguez da Nicki Minajen versio andaluza. Eta garai batean rapa... Gara, gero entzun emartzaio Mala Rodríguezi oran intzaiten, Tela marinera. A ver, Mala Rodríguez ikono bat da. Da, ingozu la del, eskeneri ustez eskentzu letrao, pero eske reina, Juan altxata da dijoa. Bez ez xere naiz. A tope Malarekin. Baina Malaren fase horretan. Osea, lehenengo bi diskoak orain ja, entzun eta dices... Bueno, Mala Rodríguez da, eta bitu hau Nicki Minajek esan zuen Maria Careyren inguruan. Izan zituzelako behaien talkak. Eta Nicki Minajek esan zuen, nik Maria Careyrekin ez dute, gaur egun igual bai, baina ez dut berriro eseri nahi mai batean elkarrekin. Horrek ez du esaten, oraindik admiratzen dudala egin duen guztia. Mala Rodríguez izan da niretzako ikonazo bat, eta entzun berdia kantak hitz egiten duela 20 urte, arrazakeriaren inguruan. Claro, eske hori da, eta klasean inguruan, eta auzo bizitzan inguruan, eta oso orain daukona klase asko. Bueno, edo desklasatu da asko. Bai. Ez? Bai. Bino, niretzako ikono bat izaten jarraitzen du, eta bidea irekizun, eta modu askotan, gaur egun ikusten egean fusioak zer, La Malak nastuzun rapa, bere inguruan ezagutzen zuen kulturarekin, gauza askorekin, beranduagora artez, egiten hasi ez dutenak beste askok. Eta niretzako da... Sioriztu kenduko.
ikono. Eta 33 kanta da etxen entzutekoa. Maizto bestu pixka bat? 33? Ze berazu, bajito jartzea musika? Eske oso bortitza da. Osa, tipak Mala Rodriguezek esaten zuen. Nik pentsatu nun, nik hartuko banu gizonaren jarrera edo emperador inbertitu honen jarrera despota, eta gizon bati kantatuko banio bezala, ez? Orduan, entzuten badi mazu kanta, ongi jakin gabe, zuen esaten den plan de bailan como zorras a mí son sin tacones, ponte a trabajar, así que agacha, tiras para la cocina, aquí se aprende mucho, pero tipo bati kantatzen nahi dio. Sin premeditación, te follo cuando quiero, tú eres mi puta, no te la saco de la boca porque no me interesa. O sea, da denbo guztian, berak, emakumetasunetik. Hemen dago. Killo, en serio, ¿qué mierda eres? Maitek ez du aguantatuta ez nik entzun behar dut hau. Eta tia, 2 minutuko kanta bat uste dela, oso kanta motza, bino egiten duna fade out bat, rapeatzen jarraitzen du bitartean Malak esan entzuna zen. Nahi nuna adirazi zen, posilo dela, hola jarraitu, barrak botatzen, nahi dudan denbora guztian, eta nahi zela nekatzen. Eta honekin esan zioten, gainez, en plan de, es que, no, la mejor rapera, como la mejor rapera femenina, no sé cuánta, Malak esaten zuen. Elkarrizketan izgoazen zintzen oso garrantzitsu baten esan zuen, que coño, la mejor rapera femenina, soy la mejor rapera ahora mismo, punto. Oida. Aunque me conozco, complico, ¿dónde está mi duda? Cuando lo necesito, roto, si me veo un dedo, creo porque puedo, acelero el peo sin cuidado, te voy a apoyar sin deseo, fácil, te quiero solo por el físico, tú y yo no tenemos relación, echamos vacío, no tenemos corazón. ¿Dónde está la guerra? ¿Dónde está la paz que me la como? ¿Dónde están los hombres? ¿Dónde están las bolas? Ez, favorez, segi. Eta sentitzen ditu baina pixkat, en plan, apropiación cultural, racismo, no sé qué, azken naiz, acento andaluz bakin, o sea, no sé qué me creo. Bueno, te crees Mala Rodríguez, es que sartzen za tope horretan, eta hori behar da. Hori behar da. Bale, beste bat ekarri duguna horre, bai? Igual ja, hau, apur bat komertzialagoa, esan dezagun, apur bat imperialistagoa ere, bai? Estatu batuetako diba bat da, Queen Bee, bueno, mundu mailako diba bat da, Beyoncé, Queen Bee. Beyoncé. Eta ekarri dugu baitare hain zuzen, energia horri atxikitzen zaiolako, emperadoraren energiari guztiz. Bai. Osa, industria aldatu du pila batetan, atera ditu ez dakit beste inork epe motzean behintzat, igual bada beste artistaren bat, beste egunen baten aipatuko duguna, bino horren ez bakarrik artearen aldetik, baizik eta bere musika saltzeko moduan eta aldatu duna inbeste. Bere album bisualak atea zitunean, lehenengo Beyoncé eta gero Lemonade, Beyoncéren albuma gaina izan zen, eta ez duen album bisual bat, gauetik egunera inongo propagandarik egin gabe, singelik gabe, erabakizunik, hemendik aurrera, de hecho, galdetuko dizuet, Beyoncé entzuten ez baldin baduzue, badakizute bere kanta berriren bat azkeneko lauzedetan. Orduan, Beyoncék erabakizunik ez dut singelik egin, ez dut irratirako balio duen kanta bat egin, nik ateak dut album bat, eta saldu du, osea, ez dakit ni batzen iz momentuan izan zera oso fuertea, zenbat CD saldu ziren, CD-ak saltzen ez diren momentuan, zenbat saldu ziren, patien olako zerbait intzulako, ez? Bai, ados. Eta gaina hor hartu zuen autua beak izateko bere diskografika propioa, ez dakit zer, noski, dirua eta botera izan dut gantzulako. Baitare, Beyoncék ulertzen dura edo daukala oso integratuta emperadoren energia, zeren emperadorein gaitasun bat da jakitea oso ondo neurtzen zein den garaiko edo epokako sentsazio edo sentimendua, bakizu. Emperadoreak ez dihoazte emperadore izatera heltzen dienak, amundu errealean ere bai, ez dihoazte inoiz masaren ereduaren kontra, dakiten da masa eramaten dagoaten energia horrekin. Eta gideana da, Beyoncéren ibilbide osoan, orain adibidez edo ez, album bisualak egin ditu, edo orain adibidez dago oso jarria antiarrazismoaren mugimendu guzti, bueno, mugimendu ez movida honetan esango dut, porque bera ez dut uste denik inundik inora militantea, baina bai egiten du aldarri bat bera egon lekutikan antiarrazismoarena, eta incluso gorazarra izugarri bat elementu estetiko afrikarrena, artista afrikarra ekarri ditu bere album eta bere bideo musiketara eta kontzertutara antzaretar. Eta orduan guzti hori egiten du ere bai. Hau da, emperadore batek dauka gaitasuna guzti hori egitekoa eta Beyoncé dauka hori egitekoa, antolakuntza batik eta itare lidergotza batikan, baina baitare dakilako oso ondo ulertzen el sentir de la época. Garaiko, eta hori da emperadoreak egiten duna, eskomo, dakau material guzti hau, baina ezin dut, Beyoncék hau dena egin izan balo bandela eta 5 urte, asistenean, izango zen guztiz kasi folkloriko den zerbait, izango litzake zaitar Kansas inguruan galduan golitzaken tipa beltz bat, egiten bere musika, eta oso ondo txata, venga, pa casa. Baina,
Gero da, pues hori, eta aparte, enpedadorekin batera, uste boterea zitzen mar dela, dios. Beyoncéren abia puntua ez da emakume beltz bat egiten dula pop musika, beraita da dena, eta bueno, baita ere sustatu diete, Destiny Childedikan, eta ez, diot kontaktuak guzti hori betare badela emperadora, eta noski, naiz eta zerotik hasi salbuespen batek ez dula esan nahi, egin dezakela edo norrek. Claro. Amerikarrean. Eta badao puntu bat, noski baietze, eta uste dut askotan pentsatzen dugula, Beyoncék asmatu du jokoa, ez normalian, goian daudenek ikusten dutena da oso ongi irakurri behan ze gertatzen den, eta hartzen dituzte horko gauzak oso ongi, bino ez dituzte asmatu ez da ere, ez? Hor garrantzitsua da aipatzea. Claro. Bine ere uste dut katalizatze lana onartu behartzaile askotan, nahi dut esan. Eta badakit jende asko honekin kontrarengo dela, bine Beyoncék adibidez, naiz goazen ziren, BMAak edo Grammyak edo feminista zera aldarrikatu zunean. Tximamanda engo ziren speech oso batekin, eta atzean letrak jarraite da bukatzen zula beak geldirik zutik eta feministatzean. Gaur egun asko aldatu da den, eta gaur egun denek esaten dute feministak, ez direnek ere esaten dute feminista direla. Bino gara hortan, Beyoncéri igual diskurso girl power bat hartzeak mesede egingo lioke. Bino, feminismo hitza erabiltzeak berak lioke bat ere mesederik egingo. Eta nik hor duezkeozik ikusi ditut persona asko oso feministak izan direnak, artista mainstream asko, Pink, Madonna, ezak zer, feminismo hitza erabili izan ez zutenak ordura arte, feminismo hitza erabiltzen eta aldarrikatzen. Horregontzen baita ere, eske ontzen ez da asko horrekin, apropiazioa erabilpena, bueno, en fin, bai. Bueno, bai, nik esan dizut, Virginia Despentesek esantzula, Beyoncérekin ados dagoela, eta punto. Vale, pues Virginik esan bali madu, nire bai ados nago, ya está, punto. Vale, eta gero azkenengo di bat, ekarri zegu, uste ontaz zeitea zinbestekoa dela, argiki, vamos, Madonna da, noski. Madonak lauregarren markadan guztizko iraultzak adezun musika pop mundura, autoestatikoengatik, edukiengatik, irreverentziagatik, irreverentzia hori dena horren masibo izategatik. Barkamenik ez eskatzea egiten zuenagatik. Hori da. Eta baitare ekarri zugu Madonnaren irudia bai gazte eta baitare heldu garaikoa, zeren usten dugu gaur egun jarraitzen dula arrabotxa handia sortzen, batez ere esoikan hartzen ditun autu estetikoengatikan eta sortzen duen musikatikan, agian sortzen duen musikatikan ja ez da horren ez du horren besteko austura sortzen. Baina bai, emakume oso heldu izan eta abestien edukiak, abestien estetika hori kautatzeatik. Are, esango nuke, baitare kritikatua dela oso, obviamente, emakumea eta emakumearen gorputza beti delako kritikagarri, baina are gehiago emakume heldu, emakume zahar ulertu beteken espaziori betetzen duelako eta operazioak egin dituelako, kritikatzen zaio operatu egi dagoelako, zahar egi dalako egiten duen hortarako, diot, jarraitzen du izaten azken 50 urteetan jarraitzen du izaten arrabotsa sortuz nolaitek jendarte kritika bat egiten duna jendarteari, ez da jendartean dagoen hainbat inkluso azalkeri eta doble rasero horri, ez doble moralaren kontu horri. Argi eta garbi, eta niretzako nik leno adibidez ez hasi genean personaletik hitz egiten, nik hemen bai aipatu nahi nuna gaina ez, deseroso egiten zaigun personentzako, ez, enperadorearen energia hartzea edo gure ganatzea edo bez, Madonak induna, lotxarik gabe eta barkamenik eskatu gabe hartzea, noski kontziliatu behar dugula horrek nez, baina gertatzen da gero ere ez, guk rol hori hartzen dugunean nola irakurtzen gaituzte besteek, onartzen dute batean emakume batek zuri arauak ematea, Nicki Minajek hau esaten zuen, ez, nola sartzen zenean set batean eta esaten zunean, ez barkatu, eske nik hemen daukat argazki sesio bat ezakit zertarako eta ez diazu arroparik ekarrik, juningo naiz. Eta nola, ez, emakume bat da, batean lazorra hori egiten dulako, eta dena daude atzetik antxutxu-mutxukan, ezakizu nola jartzen dena, ezakit zer. Eta Nicki Minajek erabiltzen zuen zuzen Lil Wayne, esan ez, eske Lil Wayneekin sartzen denean, Lil Wayne esan da, esaten pum, pam, pum, eta denentzako da, en plan de, ez, jabe ez barkatu, boss. He bossed up, o sea, hartu dula, en plan, rola de, venga, emperadore rola, en plan de, venga, ya está, atea berria gauzak, eta nola da honor doble rasero bat. Eta Madonnak, hain indun jiran, Bartzelonan jodu, eta aipatuzun espitxan supongo jira guztien esan dula, ez nien aizagon. Esaten zuen, berak sentitzen dula bizitzen egin duen gauza erradikalena edo subertsiboena izan dela gelditzea, ez jutea, ez amore matea, eta jarraitzea egiten ez. Eta segitzea, noski baiet. Eske,
A muerte gaina, A muerte. Pero momentuan txarrekin pasatzen antzeko zerbait. Ni gotze 2000 urtean, Bilife abesterekin da pasatzela, eran de, tipozen nasia mona bada, eta gertatuzen antzeko zerbait kontu da, karo, txerrek obentzat gure belaunaldirako etzula Madonak izan duen presentzia eta guzti horrez. Ez dakit, txone, amets, segundutxo bat, bukatu horretikan, porque ya ordua ematera dijoa. Maite, badago mezurik hortikan edo ez dago ja mezurik? Ez dago galderari, baino komentario bat egin dute. Noski. Bai, erraten du. Nere ustez, emperadora mursego da. Hipster emperadora. Oso emperadora da. Papatian egarria daka, ateatzen da kontzertu dikan, barkatu, atzera noa. Badare, bai, hipster emperadora edo snob emperadora. Izan gure snob emperadora, segure apur bat snob bagea. Bale, ametxe, ordua heltzen ari da, 5 minutu geratzen dira 8:00, hortaz, azkenengo abestiari luko diegu, azkenengo abestia ez dakigu, genitun zeberez gai bat saltabin dut guztiz, orduan, zuk erabaki edo maitek erabaki. Batetik edo Willis Drummonden Araua, edo La Furiaren Txula, zer nahi zuentzun? Jo, nik ez dut aukeratu, esker bat ez dut ezagutzen eta bestia guztien zaipila bat, orduan nahi ez galdetu. Ez da Maite, justua. zuk zen nahi zuentzun? Willis Drummond edo La Furia? Ez du nahi eraki, nik erakikoet. Oain arte zu jarrezu musika, zigen jarriko den bukaeran. Willis Drummonden Arauarekin uzten zaituztegu.